Ez dira betiko garai honenak behi esnearentzat. Azken urteotan, esne ekoizpena kaltegarritzat jo da ingurumenerako, eta haren nutrizio onurak ere zalantzan jarri dira. Funtsezko lehengaien prezioen igoerak, esnekien ospetxarraren eraginez ustiategiak etengabe ixteak, ustiategien balantze ekonomiko kezkagarriek eta belaunaldien arteko errelebo faltak, tokian tokiko esnekien auto-hornidurarako gaitasuna arriskuan jarri du. Oraingoan ordea, esnea balioan jarriko duen albiste positibo batekin gatoz. Alternatibarik jasangarriena betikoa da, behi esnea, baina ez edonolakoa. Bertako esnearen kontsumoaren alde egitea, gizakien, ingurumenaren eta animalien osasunaren alde egitea da. Eta aukerarik jasangarriena da, ondorengoak uztartzen dituelako. Biztanleriaren osasuna, animalien ongizatea, paisaiaren lanketa eta enpresa txikien bidez lanpostuak mantentzea. Horregatik, esnearen produkzio ereduaren eraldaketak onura desberdinak ekartzen ditu. Esnearen kalitatea eta segurtasuna fintzea. Nutrizioari dagokionez, aberatsa da mineralak eta vitaminak bezalako mikronutrienteen kopuruan eta kontzentrazioan. Bere proteinak balio biologiko handia du eta gantz azido osasungarriak ere baditu. Ahalegin handiak egiten dira ustiategietan ikerkuntza garapen eta berrikuntza arloan. Intolerantziak, digestio arazoak edo nutrizio gabeziak dituzten herritarrei moldatutako esnekiak ere eskaini ahal izateko. Gainera, animalien ongizatea lehentasunezkoa da, beren beharretara egokitutako elikadura eta bizi baldintzak bermatuz, eta haien osasuna babestuz eta paisaiaren landuz. Abeltzaintza funtsezkoa da, adibidez, belardiak eta mendiak mantentzeko eta suteen aurka babesteko, eta hori aldi berean lagungarria da, berotegi efektuko gasak biltzeko gure paisaia eta arnasten dugun airea babestuz. Bestalde, oreka demografikoari eusten laguntzen du, eremu jakin batzuetan kutsatzaileak metatzea saihestuz. Euskal esnearen industria mikroenpresek eta enpresa txikiek osatzen dute. Landa inguruneko lanei eutsiz eta gutxien urbanizatutako eremuen ingurunea zainduz eta mantenduz. Aberastasuna hiri ingurunearen eta landa ingurunearen artean banatzen du honek. Finean, esan nahi duguna da, onurak nutrizionalak baino askoz gehiago direla. Zaindu zure ingurua edan betikoa. Lehartiker Esneki Zentroa.